Jarriko dostazu bikaina eta zuku naturala? Zer moduz eguna, neskak? Bueno. Juju, juju, goiz. Asturias Planeta, komunikatzen, komunikatzen. Bai, barkatu, Bego. Buah, a ze egun puta. Zuen enkargatu alu horrekin? Bai, Mikel Nazkagarria. Mutil futboleroa baiz, no problem, han jardute dituk. Erreala, Atletik, Alabesa, Madrila, mutila dien ezkero, ez pentsa lana eta solastu batea egiteko gauza direnik. Gero, ni sartu komunea eta irtetzian, atien zai Mikel Nazkagarri hori erlojoa seinalatzen. Ez zakina nola aguantatzen hemen hor. Gainea ordaintzen inaten miseriekin. Eta zenbat kobratzen dozu? 80.000 peseta. Ara, batzuetan gogoa daukat guztia pikutara bidaltzeko. Joe, fakultateko irakasle batzuek zuri bider lau kobratzen dabe. Eta horiek bai ez dabela kolpei jotzen. Tutoretza ordutan ezin duzu zarrapau, klaseik ez dabe preparetan. Hori bai, hango mintegixe, horko hitzaldixe, hango epaimahai, horko batzordekide, doktore, akademiko, ta leku guztixetan, takata. Danak gure errexagaitik, claro. Bakteriusek bai eskola. Bakterius mars, mars, martxa, martxa, nahi dugu martxa. I, aldatu za musiki emote. Musika honekin gu bakarrik sartuko gaitu taberna. Iepale, iepale! Gai haua motel. Noiz hasi behar dio entsaioe? Zertan ibili haiz ba? Egia edo gezurra? Ik nahekena. Ba, ordenagailuan ibili nau bilarrian jolasten janki baten kontra. Pika-pika egin da. Hi ez haiz naturala, eh? Bo, ekarri dizuet Jokinek utzitako maketa bat. Oraindik ez dut entzun, baina esan dit oso ondo dagoela. Arraldeko talde berri batena. Goma dos, España zero. Ha, ha, izen ona, eh? Esan dit bigarren kanta dela onena. Ostion antirrepresión. Ba, esaio bakteriusi aber jartzeuen. Ia irikazu egite iken. Aupa bizarraz, jarriko bajen dostaizu jijujajen pista, bite? Eske ez dakizue gauzak eskatzen. Horri musika al zen. Espero duzuen taldean inspirazio iturri hobeak izango dituzuela. Bai motel lasai. Ta beste langileek ze esate egiten ba. Deus ez. Zarre paso egiten ditek danakin. Bakarra zeo gauzei behizenekin esaten diena. Ta gaztia berriz, beren kotxia, beren eskia, beren ostia, deus ez. Lehen gauzak ez ziren hola. Gure denboran lantegietan sua arras pizten zen. Edozein aitzakia ona zen greba egiteko. Lankide batzuk despeditzen bazituzten, greba. Poliziak hiltzen bazuen eta kide bat, greba. Lan baldintzak okertzen baziren, greba. Ta denok irtetzen ginen. Ta nun geratu orduko indarra? Bakteriusen ilea bezala, urdinduta. Bueno, jarri musika goxo samarra behintzat, ia pistixek lasaitzen deixen, entsaiau bigu ta atmosfera ona komeni jaku. Ba, jarriko dizuet nere gogokoetako bat, Victor Jara. Te recuerdo, Amanda, la calle mojada. Ah, hori zein da, Pinochetek hil zuen txiletar hura, ez da? Mhm. Aurrekun lagun batek esan ostan, Victor Jararen ama maputxi zala. Te recuerdo, Amanda, la calle mojada, cobrando. Eta Amanda hori, nor zan, beren neskalagun maputxia? Hihi, hihi. Artaburua, entzun ondo kantaren letra. Bai motel, Manuel hoi langile da, ta gero gerrillero sartzen da, eta hiltzen da mendixen. Earra kantua hi. Kriston indarra dauke. Eta mezue. Ta me lo dixe. Ai, nere amaren lotsagarria naiz, nere aitaren desesperazioa. Joko al dugu kanta hau euskaraz lagunok? Te recuerdo, Amanda, la calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. Hala, goizan jotzera. Aizue, ohartu zarie oraindino izenipe ez dugule? Beitu, ni gaur, Txarlot lantokian bezala ibili naiz. Arlote, eta taberna hau ere, de Arlotes. Ta ze iruditzen de Arlotes? Hori, de potes, jaja, de potes. Ze ona! Ze polita kanta, eh? Gustau zait? Bai, Lady Mari. Ez haize onda ikusten. Baina lehenago ikusita neukan interneten. Horregatik ari naiz hemen argi zaila zabaldu, argi zaila garbitu, argi zaila zabaldu, argi zaila garbitu. Oso ondo ari haiz Mattin Salto. Orain baimena dakak, pixkat gorago masajeak emateko. Ez naiz nere gintzen jabe izango pixka bat gorago joan ezkero, Lady Mary. Ni ere ez nauk nere gintzen jabe izango, asko berotzen banauk. Jabadabadu! Mendira jotzuna, minik egin etzuna, ta 5 minututan suntsitu unana. Sirenaren hotsa berriro lanera, asko itzuli ez, Manuel ere.